Bueno, 4 hilabetetan egon gara klasean lan egiten, eta orain arte klasean egiten genituen lanak klasean geratzen ziren, irakasleak nota bat jarri, irakurri eta gero gorde egiten ziren. Eta kongresu honekin egin nahi izan duguna bada, klasean egindako lanak transzendentzia bat izatea eta behintzat jendeak ikustea zer egiten dugun, eta gure lanak bai inolako garrantzia dutela eta jendea ezagutzea. Hemen egin duguna da, bigarren zati honetan escape roomen aurkezpen bat. Escape roomak ezagutuko dituzue edo entzunenak dira orain egiten direnak leku fisikoetan. Guk egin ditugu escape room teknologia bidezko batzuk, ordenagailu bidezko batzuk, izan dira escape room pedagogikoak. Izango zirela gai, antzeko ariketa batzuk egiteko eduki berdinak dauzkaten ariketak, baina beste modu baten, transferentzia hori lortzeko. Orain, gure guk sortutako webgunean, hemen eskola galerak guztiak, eta izeak esplikatu dugu bera. Ikusi dugu modu horretan, posible dela jolas moduan eta olako aukera desberdinekin, baliabide desberdin asko ezagutu ditugu klasean, eta horren hau izan da gure lan horien aurkezpen bat. Lauko taldeetan eta egin ditugun aurkezpen horiek. Honen bidez, itsaskizonen bizimodua eta mundukian parte hartu zuten itsasontziak landu ditugu. Horretarako gure narratiba zentratzen da gu arazo egoera bat planteatzen diogu non mundu birako bidaia zaudete. Non 5 itsasontzi parte hartu zuten, baina bakarrik Nau Victoria heldu zen Espainiara. Bidaiak 3 urte... Hori da, hasieran irakasleak eman digu bere escape room hori. Eta escape room horren adibide hartuta, guk sortu dugu gurea pixkanaka, pausuz pausu, horko jarraipen horiek, orduan hori, escape room batetik beste bat atera, eta ideia da guk egin dugunetik ere beste batzuk ateratzea beste ideia batekin. Kasu honetan mundua aribide izan da gaia, Galderna taldearekin egin dugu, eta gaia hori. Nola izan zen mundu aribira, Elkano, eta horren arira. Galderna taldea, nik azalduko txukia gutxuet, zera izin hori hemen, eta zera izin Galderna taldea, eta non ikusten hori historian, ezta? Galderna taldea da, belautxilkarte bat, Bermioko belautxilkarte bat, gure helburu printzipala da bela zabaldutie Bermion eta ingurutan. Bermio da, alako portoan arrantza da printzipala, eta danak urtetan itxosora lanera, eta urtetan dut iztut eta aurre. Eta horren inguruan, kulturi zabaldu nahi dugu itxoso eta belin inguru. Ikasi dugu aukera asko daudela, guk uste genituenak, baina askoz gehiago erakusteko. Ze egia esan olako escape room bat beti lotuko genuen, ez dakit, klasetik atera eta ondoren egiten den aisialdiko momentu hori bezala. Ikusi dugu, posible dela escape room bat umeekin egin eta gainera ikasi, motibatuta egongo direnak eta baliabide polita dela. Beti izaten dudanez, zuek egiten duzuen produktu asko oso onak dira eta beti geratzen dira zarean. Orduan, guazen, muturbiak lotzen. Zeok egiten duzuen proiektu bat, esparrua, tokia eta interesa izan bezala. Gaur bi gauza burutu ditugu, lehenengo eta behin kongresua izan da, Linguanovarena eta gero escapearen zatia. Linguanovari dagokionez guk gure hezkuntza sisteman bai eskola eremuetan bai hemen ematen den egoera aztertu dugu eta horren inguruko ikasketa edo lanketa desberdinak jorratu ditugu. Muchas gracias a todos los asistentes y en especial a los grupos que habéis participado en Linguanova. Me refiero a Linguanova cuando hago el final, ¿vale? Unai se referirá al escape room. Gero horrekin batera, escapeak egin ditugu, klasean ematen diren edo egunerokotasunean egiten ditugun lanak, klase edo eskola errealetara islatzeko nahiarekin. Hau da, azken finean guk gure helburu nagusia zen guk klasean jorratzen ditugun jarduera desberdinek, amaiera zertarako balio dutela erakustea. Eta bestalde, escape roomaren arira, egia esan ikusi dugu denok egin dugula gustora lan hau, baliabide berriak ezagutu ditugula, eta nik esango nuke escape roomak daukan baliabide nagusiena edo ezaugarririk nagusiena da sartzen zaren momentutik edo hazten zaren momentutik eta irtetzen zaren momentura arte hor aldaketa bat eman behar dela. Berdin izan zerbait ikasi duzula edo ez dakit, zerbaitek motibatu zaituela
hori dena, ikasleak motibatuz eta urte batzutan aukera edukiko dugunez guk profesional bezala lan egiteko, ea horlako baliabideak benetan erabiltzen ditugu. Bai, bueno, azken finean guri horrelako jarduera bat egiteko proposatu zigutenean, opari bat egoteak eta opari horren misteriotasun horrek gure lanak gero eta gure lanak egokiak eta oso onak izatea ez dakit hori saiatu gara hori egiten, eta ez dakit, ikusi dugu bai generoaren ikuspegitik lanketa egon dela, eta bai azken helburua jorratzea lortu dugula. Orduan oso lan aberasgarria izan dela uste dugu.